liburu baten irakurketa ez dagoela bizigaren testu ingurutik kanpo, eta gure begi, jakintza, memoriarekin irakurtzen dugula. Eta dakigunetik eta ez dakigunetik, ez? Eta orduan, seguramente oso diferentea dela 2010an liburua egiten zen irakurketa, edo guk gaur liburua baitatu dugunaren aitzakian, 2023-tik egiten dugun liburuaren irakurketa. Islandia. Mintza gaitezen literaturaz. Kulturaz, kultur kooperatibak eta berriak elkarlanean sortutako podcasta.